Atxaldean denoi. Aurkezpen hontara zaituzteu, Zaldiriko udalak mobiletako, mugikorretako garatu berri duen aplikazio bat aurkezteko, eta, lehenik eta eskerrik asko etortzatik. Hemen maien bueltan gaude Jose Aletxade Zaldiriko alkatea, hemen Kepa Sarasola izetate informatika enpresako langilea, eta ni Mestitxu Mugika parte hartze zinagotzie, eta egon barko lueke, danak ez jarri hemen, baina baitaren lantalde nahitu die, bere lankide Juani Lizaso, eta gero Zaldiriko udaleko kultur teknikarien Lourdes Arteaga, Jon Ander Colombo Aguazilla, eta Zaldiria.org atariko Mikel Uloaga ordezkari. Eta, hau pixkat partaidetza saien aurteneak jarri genuen erronketako bazan, undan otxaien edo seginen pixkat honen ingurun lanketan, eta zan batez ere udalak eta herritarrekiko dauken hartu eman hortan beste salto bat eman nahi gendulako. Eta baita aprobetxatu nahi guztien, teknologi berrik gaur egun eskaintzen dikoen aukerak. Orduan horti sortu dugu Zap deitu duen Zaldiriko aplikazioa. Teknologi berrik da baitan, Zaldiriko udalak bazun udal webgune bat, eta hortik salto bat eman egin, oain dela 7 urte sortu zen Zaldiria.org herri atarien, nolabait udalaz gain, herri mailan zeuden talde, elkarte eta bestelako hotxa jarri nahien, eta hor guzti, 7 urte hauetan oso dinamikoa eta bizi era propioa dauken herriatari bat izatea lortu da. Eta, bertan herriko talde, elkarte eta eragilek bere txokok edikatzen dituzte eta benetan erreferente handia bihurtu da herrin bertan. Orduan, aurten aplikazio honekin nahi gendun beste urrats bat eman. Udal aplikazio gaur egun asko die, udaletxeko aplikazioak egiten nahi dienak, baina gu nahi gendun nolabait Zaldirin genduken realidade txertatu eta zerbait eraginkorra eta sinpleain herritarran ikuspegitik abituta. Orduan nahi deuna da udal aplikazioa izatez arago herri aplikazio bat izatea. Eta horregatik, zehaztu ditu hainbat atal, gero igual osatzen jugaizkenak edo erabilgarri ez diren atentzen ere jugaitezkek. Eta, Kepa jutziko nire pixkat azaltzen, zein dien atal horiek eta herritarrak nola erabili behar ditu bakoitzak. Laburren azalduta, aplikazioak eskaintzen ditu hiri informazioa mota edo. Esan behar dago, aplikazioan helburu nagusia dela kanalak irekitzea herritarrarekin. Bai udaletxetik herritarraren norabidean eta herritarraren kontrako norabidean, alegia. Ahalbidetzen du aplikazioak edozein herritar, aplikazioa eskapatzen du edozein herritarrek, edukiko duela aukera, modu simple batean, erraz batean, mugikorretik bertatik hainbat gauza komunikatzeko udaletxearekin. Kasu honetan, eskaerak egiteko aukera egiteko duke, eta baita ere, bere inguruan, zerbait ondo edo ez da bidela ikusten duenean, horren berri emateko aukera ere udaletxearekin. Hortara sartu horri dira, pixkatu dakorrean, humanez azaltzen banaka-banaka, zeintzu dira hemen pantailan ikusten dituzuen aukera horiek.Hendabezikoa da alertzena, eta kasu honetan, udalak berak erabiliko lukeen kanal bat, herritarra abixu baina jartzeko, herrian erratu diren, egozen arazto horien berri emateko. Printzipioz, ez da dugan mugarik, egozen abixu konta eman diteke, baina bai adostu duguna pixkatu dutxarekin, personalmen zentzu izan daia pixka bat, gauza berezia, bai istripua, edo bide mozketak, edo ur mozketak, edo horrelakoen berri emateko toki bat izan daia. Alerta atadutan, ikusiko genituzke, nolat ere, alertak sortu da zerrenda bat, baina mugikorrak behar, mugikorra dan aldetikan,
dauka aukera ere, dauka aukera ere, abitu bat emateko, beste duten alerta bezala, pipi horretako bat, eta horrekin bat ikusiko duke alertaren berke. Horren esan dago, hau zamatzateke, udalak berak herritarrari begira bideratutako kanal da. Gero, daude beste lau kanal, lau atal, informatiboak, informazio orokorra ematen dutenak, kasu honetan ariz telefono eta aurpegian ikusiko dugu. Herrian, interesgarriak izan dezken hainbat informazio, batez ere kontaktu edo harremanetarako informazioa banatuta, hainbat ataletan, udal zerbitzuen ingurukoak, edo hezkuntzaren ingurukoak, osasun zentrokoak, irudi bidez, edo telefonoak eta hor eskuragarri bizitzeko aukerarekin. Hauetako telefono bakoitzaren gainean ere, aplikatu ezkero, mugikorraren baliatuz, aukeratuko nuke, bertatik ere zuzenean deitzeko, eta hau izan bezateke informazio ez dara instituzionala, eta herriaren inguruko hainbat zerbitzuaren gaineko informazioa. Beste bi aukerak, jarriak gehiago albistegi motatakoak, udal albisteak eta zaldibide horrek jartzen dugun hauek. Bi hauek eta agenda, hiruak elkartuta daude eta egiten dutena da, bai udal webguneak, eta zaldibide horrek webgunean, internet mailan eskaintza duten informazioa bildu eta aplikazioa ekarri. Kasu honetan, udal albisteen kasuan, ekartzen du udal webguneak daukan albistegi kanalaren albisteak, Horretako batzuk baten gainean klikatu ezkero informazio osoa ikusi izango genuke eta behian beti markatzen da iturrira lotura. Bai kasu honetan, eta baita ere zaldibide horretako kasua. Ez dugu hainbat albiste, ez dugu osatuta iturriaren referentziarekin, eta, gero, publikatzen dian toki horietan, ospatzen hainbat, elementuekin, kasu honetan, hainbat argazkirekin, eta beraz, bi atala behar bat ere, herriak interneten daukan presentzia horren ispilu, edo isla, izan nahi dute aplikazioan dauka. Eta gero dago, agenda, hirugarren atala, baita ere, antzeko kasua da. Kasu honetan ere, zaldibide horretik eta udaletxeko albistetatik datakide informazioa eta erakusten da aplikazioa. Erakusteko garaian, lan ditu guti aukera, zerrendan moduan orantxe ikusten egan bezala ikusteko aukera, edo egutegi moduan ikusteko aukera. Egutegi moduan ikusita, ematen diguna, visualizatzeko aukera ezberdin honek ematen da, herrian zeintzuk ekitaldi, zein egunetan, aktibidadeak egon dituzkean daren informazioa. Agotako egun batean bakoitzean klikatu ezkero, horren inguruko informazioa batuko genuen azpian, eta azpian klikatu ezkero, zuzenean albistea edo ikusteko aukera dituko. Webgune hauetako bakoitzean dagoen garapen guztiarekin, gehi mundikan datorren ikusteko aukerarekin, iturrian. Hau izango ezateke pixka bat, lehen komentatzen duen bezala, udalak herritarrarekin komunikatzeko landu duen kanala. Beste bi aukera eratzen dira dela, justu kontrako norabidea. Herritarrak udalari informazioa bideratzeko, informazioa kasu batean, ez kasu batean eskarak bideratzeko bi aukera. Abisua eman aukerak, albideratzen duena da, herritarrari aukera ematen dio udaletxari komunikatzeko bere inguruan ikusi ezaken edozein bere ustez, abisatzeko moduko izan txeken zerbait, edo kasu behienetan, edo matxura bat, edo zerbait ondo ikusten ez duen zerbait, edo zerbait ikuskatu duena, edo arriskusu sensazio bat, eta ganako trasladatzeko aukera. Hau azken finean, da formulario bat, herritarrari eskatzen zaizkion bi datu basiko, gero berekin harremanetan jartzeko,
kasuntan telefonoa edo e-maila. Ikusi duen horren inguruko azalpen txiki bat, eta gero telefonoa ahalbideratzen duen kasuetan GPS lokalizazio bat ekarri. Momentu hortan, telefonoa lokalizatuta dagoen tokiko lokalizazioa bilatu daiteke, edo bilatu daiteke beste lokalizazio bat, eta hor gertatzen ari baldin bat, transferatu nahi informazio hori, horko informazioa bideratu. Beraz, testu bidezko komunikazioa izan ontzateke, lokalizatutako informazioa, eta horri gehitzeko aukera izko luke irubila. Bai momentu hortan ateratako argazki bat, edo galerian utilizaken beste edozein argazki biratzeko aukera. Beraz, herritarrak hemendikan aurrera, zerbait ikusten baldin badu, puskatuta, ofarrola baretza dela, modalakoa, aplikazioaren bidez, argazki bat atera, GPS bidez geolokalizatutako luke informazioa, eta hori traslatzeko aukera. Eta azkeneko aukera, eta zitzen ez, da, pixka bat, udalak eskaintzen dituen hainbat azpiegituren inguruko erabilpenerako eskaera egiteko azalpen. Zehazki, bi baliabide motataz ziten egitea, bai eraikinak izan ezke edo materiala, udalak eskuragarri dituen materialen zerrenda dago aplikazioan sartuta, edo hainbat eraikinen inguruko eskaera egiteko. Kasu honetan, eraikin aukeratu dugu, daude, karrerane, herriantzokia, kulturetxe zara, gimnasioa, sauna. Eta kasu honetan ere, lehen esan dagoa. Herritarrari eskatzen zaio horrelako informazio minimo bat, batez ere harremanetan jarri izateko, zer lan eskatu nahi duena, eta eskatu nahi duena hori noiztikan nora erabiltzeko asmoa da. Gontza hartuako luke, bai noiz hartuko luke eta noiz entregatuko luke. Azalpen txiki bat, eta gaizu. Hemen aipatzeko da ere, pixka herritarrari udaletxeak eskaini dezakenaren berri eman nahian edo, jarrituko da bi esteka, dokumentazioaren argazkiekin, udalak eskuragarri dituen baliabide horien zerrendakin eta argazki batzuekin. Eta, prinsipioz, beste aipatzeko moduko, gauza handirik ez, guztez, honen helburua ganez informazioa trasladatzea, alde batetik bestea, kontrako norabidean ere, aplikazioa eratzeko garaian, guretzako helburu importantea izan da, erreztasuna, erabilpen erreztasuna, uste dugu baina horren batean lortu dugu helburu hori, eta ez ditxu komentatu duna, pixka bat horren abiatzen da aplikazioa zazpi aukera hauekin, baina horrek ez du esan nahi, etorkizun batean, segunda zerrea behar ikusten dira, garapen bat epiltzen. Espero den tresna honek balio izatea herritarrek, eta bestik ez deskargatzeko. Deskargatzeko, momentu honetan badarean daukagu deskargatzeko aukera Android sistemaretarako, Google Playan dago, deskargatzeko moduan irekian, garapenek deskargatu dezake. Eta horrentxe, egia lanean Apple-eko versioa, iOS-erako versioa garatzeko. Gure horrekuspenen arabera, beste aste pare bat, edo igual pixka bat denbora, pixka bat gehiago izan daiteke, beharko duguna iOS-eko versioarekin amaitu. Deskargatuta, probatuta. Eta burukin erabili. Aplikazio txukune da, baina burukin erabili beharrekoa. Alege beharra daunen, erabili beharrekoa aplikazioa. Eta garbi esan duzun bezala, herritarranak gerturatzeko, eta gertukotasune asko lagunduko dira.